Bai, bueno, Bidasoaren koloreak defendatzea beti berezi izaten da. Eta kapitain moduan egitea, are bereziago egiten du. Eta, esan duzu moduan, ilusiarekin hartzen dut postu hau. Azken finean responsabilitate bat da, baina oso polita da talde honen kapitaina izan alizatea. Oso gazte heldu nintzen, esan duzu moduan, hau nire 5. urtea da hemen. Eta, jendeak oso erraz jarri du, ambientea beti oso ona izan da, giroa aldagelan, zelaian oso ona izan da, baita ere ikusleek oso ondo tratatu naute lehenengo momentutik, orduan erreza jarri didate eta hori. Taldea ilusionatuta ikusten dut, egia da aurre denboraldian zaila esaten dela maila on bat mantentzea beti eta hala ere nik uste taldeak lortzen ari duela. Eta, baita ere ikusten dut jendeak ikasteko gogoak dituela eta hori oso garrantzitsua da denboraldian zehar hobetu ahal izateko.